Erronka demografikoak hankaz gora jarri du lan merkatua, epe motzean datozen 10 urteotan egungo langileen erdia erretiratu egingo da 500.000 pertsona baino gehiago. Aldi berean, lan egiteko adinean dagoen biztanleriaren murrizketa bat gertatuko da eta erkidegoak 80.000 pertsona galduko ditu 2031 bitartean. Kontua kontu, INEren arabera eta egungo joera demografikoa jarraituz gero 2062an Euskal Herriko biztanleriaren 40% atzerritarra izango da egun 11,5 denean. Testuinguru honetan, talentua erakartzea eta fidelizatzea gako izango da datozen urteotan. Sektoren erakargarritasuna aztertuz gero, industria, finantzak eta banaketa ez daude erakargarrienen artean. Lanari zer eskatzen diogun galdetzerakoan, erantzunen artean, aurten 2024an estreinako zageri da ekitatea, aukera berdintasuna. Eta halaber profil digitalei zuzendutako eskaintzen 60%, telelana eskaintzen du. Ingurumari honetan, Mondragon Korporazioko kooperatibetara gerturatu gara, erronka hauen nola aurre egiten ari diren jakiteko. Andoni Kalbo, Donostia. Hala da, nerea lana bilatzerako orduan, gazten eta ezain gazten motivazioa zeintzuk diren jakin nahi izan dugu eta bai, badira hainbat hitzgako lan hibridoa, konpromiso temporala, dirua, proiektu enpresariala eta lan telematikoa esate baterako. Oso testigantza eta hausnarketa interesgarriak aurkitu ditugu. A mí me facilitan la posibilidad de un desarrollo profesional y no tener que renunciar a la conciliación familiar. Es una organización en la que creo que hay un liderazgo muy positivo, donde me siento valorada y escuchada y que además hay un ambiente de trabajo que es perfecto. Madrilen 15 urte bizi eta gero, orain baloratzen dudana nire potentzial guztia toki osasuntsu batean ematea da. Ikasten jarraitu nahi dut, pertsonalki eta profesionalki garatzen, eta horretarako bizitza pertsonal eta profesionalen arteko oreka oso garrantzitsua da. Talde kolaboratiboan lan egitea, espiritu kooperatiboa, konfidantza, segurtasun psikologikoa eta berdintasuna kontutan hartzen ditudan alderdiak dira. Horrek zentzua du niretzat. Nitzat importanti da gizartin inpaktu bat izetie, eskualdin ekarpen bat eitxie, eta gero ikustie enpresako edo kooperatibako emaitzek danon artin banatzen dizela, zerbait sortzeule, eta ni horren parte nazela. Eta gero inguruko bizimaia, zerbitzuk eta bizikalitatie hobetzen laguntzeule. Lo que yo priorizo del trabajo es tener la oportunidad de aprender, crecer y desarrollarme. Y aquí es posible hacerlo porque estamos en proyectos diversos y trabajando con tecnologías punteras. Me encanta porque estamos permanentemente dispuestos al cambio. Eta zertan ari da Mondragon erronka honi aurre egiteko izan ere, badira hainbat esperientzia euren kooperatibetan. Esate baterako, kooperatibismoa kontatzeko beste modu bat, kontziliazioan aurrera pausoak emateko iniziatibak edota talentua erakartzeko ondo funtzionatzen ari diren estrategiak. Goazen horiek ezagutzera. Ikerlanen arrobia zaintzea apustu estrategikoa da guretzat. Urtero 70 ikasle inguru ditugu gradu eta master amaierako proiektuak egiten edo dual ereduan ikasketa eta lana partekatzen, eta hortaz gainera beste 45 doktore gai ditugu ere. 2 milioi euro inbertitzen ditugu urtero ikerlanetik, arrobia hau zaintzen, eta ez bakarrik dirua, baizik eta ere ikerlarien denbora eta dedikazioa. 12 unibertsitateekin lan egiten dugu, eta ikasle hauek gero ikerlanen gelditzen dira profesional moduan edo ingurutako enpresetara doazte. Nik uste, dakagula kriston abantaia, egiten dugun produktuagatik, bizikletak, txirrindularitza modu berezian bizi dugu, eta horrek jende asko erakarri egiten du. Baina ezberdintzen gaituna eta gero eta gehiago komunikatzen ari gerana eta forma ematen da nola egiten dugun, modu kooperatiboan, eta hor egiten du jendia gelditzea eta jendia bera pertsona berriei erakartzea. Horri, We Not Me deitzi dugu, azkenean da taldearen arrakasta bakoitzaren pertsonalaren gainetik jartzea, eta oraingoz behintzat ondo dakigu. Eta Mondragonek berak zer eskaintzen du, marraztu dugu testuingurua. Ezagutu ditugu motivazioak eta ikusi dugu dagoeneko kooperatibetan egiten ari diren lana. Maite Legarra daukagu gurekin, Mondragoneko talentu arloan jarduten duzuzuk, Maite.
zer eskaintzen du, zer ari da egiten Mondragon beharko dituzuen pertsona horiek, langile horiek erakartzeko? Bueno, nik uste momentu honetan, 3 dimensiotan gabizela lanien. Alde batetik ikasketa komunitatea dugu, praktika ona partekatzeko, bai barruko eta bai kanpokoek, ikerketa propioa pein joguz, talentu hori erakarri behar duguna ondo ezagutzeko, bere beharrak. Bigarren dimentsioa izango zen kooperatiba bakoitzari bere erronka propioetan laguntzie, eta horrek esan gure dau pertsonalizatzie, bere testu inguru horretara, eta hirugarrena izango litzateke interkooperazioko plataformak. Gaur 4 daukagu martxan, Mondragon People, gure zer garen adierazteko plataforma hori, lan eskaintza publikatzen dauzuna, TFG, TFM Mondragon sariak, gazteekin konektatzeko aukera emoten dauzkuna, Shaking Hub, talentu digitala teknologikoari, gure proiektuak ikustarazteko eta eurek erakartzeko gure gana aukera emoten dauzkuna, eta Sting Hub edo First Legolik gaztiekin eta aurrekin zientzia bokazio horrek sustatzeko plataforma. Eta gaur-gaurkoz ze erronka nagusi ikusten dituzu edo ze erronka nagusi identifikatzen dituzu? Bueno, zaila da, nik uste dut erronka asko dukuzela, eta oso anitza dizela, baina lehen estekotan nik 3 ingo neukez. Lehenengo da pertsonalizazioa, eta ez da individualizazioa, baizik eta kolektibo desberdina dukaguz gure kooperatibetan, behar eta ezaugarri desberdina dukiezala, negozioa berape aukera desberdinak emoten dutzi desana, eta nik uste dut horreri modu desberdin eta pertsonalizatu batetan, erantzun behar dutzegula, eta hori konektatzen dut bigarrenakin dela aniztasuna eta inklusioa. Aniztasuna ez da bakarrik generoa, generoan ibilbide politen jugu eta referentie gara, baina bebaita kultura aniztasuna, adin aniztasuna eta anistasun funtzionala bera bebai, eta horrek kooperatiban benetan inklusibitatei bete aurreko horretatik txertatu behar dugu, eta horrek nahi edo ez eskatuko duzku pertsonalizatzea, euren beharretara egokitzea. Eta hirugarrena izango litzateke gu garen hori izaten mantentzi, eguneratzie, baina gure identitatea galdu barik. Ohitute ongara gure baiarako jentiekin, Euskal Herriko langileekin lan eitera, gure bulegoetan eta lanpostuetan, eta oin, erabat lan eredu hibridoetan eitera tokatzen jaku, eta horrek gure gobernantza eredue, parte hartze ereduek eguneratzie eskatzen duzku. Baina, nik benetan sinesten dut, kooperatibok eta Mondragonek berape badeukura lurzoru oso aberats bat, gizartiek eta gaztiek edo pertsonok eskatzen dugun horrekin konektatzeko. Proiektu lehiakorra daukaguz, teknologia oso ona daukaguna, jasangarriz ediez, eta gaina pertsonoi proposito bat eskaintzen duzku, lan duin bat eskaintzen duzku, eta parte hartzeko eta garatzeko testu inguru bat. Orduan ikusten dut, gure inkoherentzia guztizekin arro egoteko proiektua daukagula eta hori kontatu enbiogula, bai plazan eta bai parkien, eta hori, pauso hori itxeko momentu edara. Eta nire bentzat oso ilusionatuten hau, eta konektatute horrekin, ustotalako bai nik, bai guk eta elkarrekin, gizartieri ekarpen bat egiteko momentuen gauzala. Ondo Maite, eskerrik asko gako hoiekin geldituko gara. Tira, begi bistakoa da, erronka handi horietako baten aurrean gaudela, biztanleriaren bilakaerak egoera konplexu baten aurrean jartzen gaitu, eta gure gizartea eta enpresak ari dira dagoeneko horren ondorioak jasaten. Mondragonek eta bere kooperatibek aspaldi identifikatu zuten erronka hori, eta ikusi dugunez, ari dira dagoeneko estrategia desberdinak aplikatzen, erabiltzen erronka horri aurre egiteko.